He dormido 3... Hola, buenos días. Egunon. Buenos días a Egunon todos. denoi. Es un placer, Placer bada. en nombre del ICA, participar IKaren izenean parte hartzea, ekitalde honen inaugurazioan. Fimari, eskerrak ematen dizkigu aukera hau emateko, hemen egoteko aukera eman digute. Gure ahotsak, sexu indarkerien kontrako ekintza kolektiboa, hori da gaurko izenburua, eta bide batez aitortu nahi dut, lan handia egin dutela zimakoek berdintasunaren alde eta sektorean izan behar dugun segurtasunaren alde ikusentzunezko sektorean. Txosten bat dago, txoston horretan evidentzia eta datuak ikusten ditugu, realitatea ikusten dugu, eta beraz oso garrantzitsua da, zalantzari gabe, neurriak hartzea. Eta arreta jartzea gaur egun dugun testu inguru horretan. Sexu indarkeria lan eremuan. Ez da arazo banakako bat, baizik eta egiturazko arazo bat da, eta funtsezko eskubidei kalte egiten die, gure erakundeen kalitate demokratikoari eragiten dio. Eta ikusentzunezkoen sektorea, sormenaren motor da, industria estrategiko bat da Espainian, eta izan behar du erreferentze bat, prebentzioan, babesean, eta biktimen laguntzan. Dakizuen bezala, Kulturministerioak, IKaren bitartez, badu konpromiso bat, genero indarkeriaren kontrako borroka horretan, sexu indarkeriaren kontrako borrokan, 2024an sortu zen prebentzio unitatea. Indarkeria matxisten kontrako lana. Eta konpromiso hori etengabekoa da, inolako zalantzari gabe. Ikusentzunezkoen alorrak eragin biderkatzailea du. Industrian gertatzen denak izugarrizko eragina du gizartean. Eta iruditeria kolektiboetan ere bai. Eta beraz hor, eredu izan behar dugu borrokan. Eredu izan behar dugu indarkeria horren desagertzean. Eta ikusarazi behar dugu. Eta babesa eman behar diegu biktimei. Ikusarazi behar dugu arazoa. Bestalde, implikazio kolektibo bat behar dugu. Administrazioen implikazioa, enpresena, ekoizpenak, zinemaldiak, akademiak, profesionalak, sindikatuak, denek hartu behar dute parte, ekintzak kolektiboa izan behar du, sexu indarkerien kontrako borroka horretan. Eta hor, amaitzeko, sarrera laburra amaitzeko, mezu bat, azken mezu bat igorri nahi dut. Argi utzi nahi dut, konpromiso tinkoa dugula, IKan eta Kulturministerioan, zimarekin partekatzen dugun konpromiso bat da. Zero tolerantzia sexu indarkeriaren aurrean. Eta zimari aitortza osoa, bide hau hasi duelako txosten honen bitartez, bereziki ekitalde hau antolatu duelako, honek ahotsa ematen die biktimei, izan ere ez dago zalantzarik. Erreferente bat izango da Espainian eta Europan. Eskerrik asko, eta tolerantzia zero izan dadila sexu indarkeriaren aurrean. Eskerrik asko. Kaixo, egunon, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta eskerrik asko zinemaldiari, Rebordinosi, Amaia Zerrullari, hemendik dagoela, ekitaldi hau posible egiteagatik. Gracias a todos y todas por haber venido.
Eskerrik asko denei etortzeagatik, ekitaldi hau posible egin duzuen denoi eskerrik asko. Nire izena da Raquel Ezpeleta, aktorea naiz, eta hemenen ordezkari naiz. Eta, ere bai, Euskal Aktoren Batasuna elkartetik nator. Eta protokolo bat ari gara prestatzen, sexu biolentziei buruz, lan eremuetan gertatzen diren erasoei buruz, ikusentzinezko arteen eremuan eta arte eszenikoetan. Esan nahiko nuke feministok jazarpenaren aurka eta potere abusuen aurka gaudela beti, edozein modukoak, eta horregatik kolonialismoaren aurka eta noski ere genozidioaren aurka gaude, eta horregatik eskatzen dugu Palestina askatu. Y pedimos también Halaber eskatzen dugu askatu dezatela Palestina. Eta Euskadi, Espainia eta Europako agintari guztiei eskatzen diegu eskuan dituzten baliabide guztiak jarri ditzatela abusatzaileei hankak geratzeko, baita Israel bezalako estatuei ere bai. Denon artean genozidio hau geldiarazi dezagun. en nuestro ámbito más cercano, Eta gure ingurura etorrita. Hemen eta EABen saiatzen ari gara, indarkeria eta gehiegikeriak ekiditen gure sektorean, eta prebenitzen. Eta horretarako, izan ere, hori erabat beharrezkoa ikusten genuen, gure elkarteko kideengandik iristen zitzaizkigun arazoengatik, eta bildu ginen, eta erabakia hartu genuen protokolo hau sortzeko. Hortik aurrera, baliabideak bilatu genituen, finantzaketak ere bai, eta beharrezko aliatuak ere bilatu genituen lan horretarako. Eta pozik gaude, esan dezakegulako, ateak ireki dizkigutela eta proiektuarekin bat egin dutela, adibidez, ADI, ikerlari taldea, Euskal Herriko Unibertsitateko kazetaritza fakultatetik, eta KS Gune klusterra ere bai. Baita emakume institutua ere Eusko Jaurlaritzan. Eskerrak eman ditugu, babes horrengatik, eta horri esker gainera ikerketa bat egin dugu sektoreari buruz, eta diagnostiko bat ere bai. Eta ahaztu baino lehen, aipatu behar dut. Begira ezazue QR kodea, lehen QR kodea. Hor, txosten bat, txosten txiki bat agertzen da, hor agertzen dira datuetako batzuk, diagnostian jaso ditugun datuetako batzuk. Esan dugun bezala, datuen diagnosi moduko hori egin dugu guk, eta datu horietatik diagnostiko horretatik abiatuz ari gara orain protokoloa idazten hasten. Importante. Eta gogoan hartu dezagun, ikerketa eta diagnostikoa bera, Garazi Arregik egin ditu, ikerlari da, kazetari ere bai, eta publiko egingo da diagnostiko osoa urritik aurrera. Eta beraz orain hemen aurrerapen bat egingo dizuegu datuak ezagutu ditzazuen. Beraz, nik orain, espero dut ikusiko dituzuela datuak zuen mugikorretan. Eta orain, datu gutxi batzuk emango dizkizuet, adierazgarrienak. Galdetutako pertsonen 48%, eta hau hemen ikerketa honetan sakoneko elkarrizketak egin ditugu, eta galdetegi bat ere bai, galdetegi hori sektore profesional osoan eginda, arte eszenikoen eta ikusentzunezkoen artearen sektore osoan, Euskal Herria osoan, hau da, EAen, Nafarroan, eta iparraldean ere bai. Eta erantzun gehienak emakumenak izan dira, baina gizonen erantzunetarako ere irekia zegoen, eta genero batekin zein bestearekin identifikatzen ez diren pertsonentzat ere irekia zegoen galdetegi hau. Eta esaten nuen bezala, lehen datua, galdetuen 48% ez da sentitzen seguru, ez du sentitzen beren lan eremua leku segurua denik. Sektorean, bere
lan ingurunean. También el 43% Ehuneko berrogeita de las hiru personas encuestadas han galdetuetatik sufrido alguna situación de nozitu dute indarkeria egoeraren bat edo indarkeria kasuren bat. Galdetuen ehuneko hirurogei presenciado alguna ikusi du indarkeria egoeraren bat, lekuko izan da, eta ehuneko hirurogeita bost koma sei noizbait biktimaren batek esan die, jakinarazi die, bizi izan duela indarkeria egoeraren bat sektorean bertan. Eta indarkeria motak, aipatu direnak, gehien aipatu direnak. Indarkeria psikologikoa, sexuala, fisikoa eta ekonomikoa. Eta ingurune horretan, alor horretan, generoarekin lotuta, ze hor galdetegiaren barruan galdetzen genituen hainbat gauza, zer nolako indarkeri motak, generoarekin lotuta, sexu orientazioarekin lotuta, eta beste hainbat konturekin lotuta ere bai. Eta beraz, aipatutako indarkerian, generoagatik egiten den indarkerian, aipatzen zituzten psikologikoa, eta ehuneko berrogeita emeretzi, indarkeria jasan duten horietatik ehuneko berrogeita emeretzik, psikologikoa jaso du, ehuneko 36 sexuala, ehuneko 33 jasan du indarkeria fisikoa, ez sexuala. Ehuneko 31 ekonomikoa, eta gero zeuden beste indarkeria digitala adibidez, eta beste batzuk intzidentzia maila gutxiago zutenak, eta bitxia da. Sexualaren eta fisikoaren artean hor, ehuneko 30 inguruan daude, biak, ehuneko 35, 33, inguru hortan daude, baina desberdina dago. Sufritu dutenen eta kontatu dutenen artean. Denboraz pasatu naiz, asko. Beraz, barkatu. Beste datu bat. Kasu gehienetan, ehuneko 88an, indarkeria hau gertatzen zen botere hierarkia baten barruan, hau da. Erasotzailea profesionalki gorago zegoen. Boterea zuen biktimaren gainetik. Eta ehuneko 41 kasuen ehuneko 41 maila profesional antzeko bat zuen, eta ehuneko 10 baino gutxiagotan maila profesional baxuagoko pertsona batek erasotzen zuen maila altuagoko norbait. Hemen utziko ditu datuak, kontsultatu ditzakezue txosten honetan, eta esan dudan bezala, amaitu egingo dut. Orain hasi gara protokoloa idazten hasten, eta hor jarri gara harremanetan sektore profesionaleko gainerako guztiekin. EPEI Baia, Estena, Besteo, Kale Arte, Apikae eta noski erakundeekin ere bai. Hartara, emaitza gisa lortuko dugun proposamen hori adostuta egon dadin, erakunde guztiek, agente profesional guztiek bat egin dezaten, eta aplikagarritasuna egiazkoa izan dadin eta eraginkorra ere izan dadin. Eta gogorarazi baino ez, erasotzaileei aurre egin behar zaie, horretarako ahotsa altxatu behar dugu isiltasunaren kontra, impunitatearen kontra. Biktima batek bere kabuz ezin baldin badu egin desabantailagoeran dagoelako, denon artean egin dezagun gizarte gisa. Buenos días, egunon. Egunon, eskerrik asko hemen egoteagatik, oso egun hunkigarria da. Eskerrik asko Ignasi Camons gurekin egoteagatik beti bideo honetan, eta zinemaldiare bai guri harrera egiteagatik, ekitaldi garrantzitsu honekin. Eta eskerrik asko elkarte guztiei, GTIko guztiei hemen egoteagatik, eta Amaia Serroia eta Alba González de Molinari bereziki hau koordinatzeagatik. Eta beste lankide askori ere bai.
eskuzabal lan egin dutelako. Hemen nago Cimaren ordezkari gisa hitz egiteko. Emakume zinemagileen elkartea da, txosten bat egin dugu, isiltasunaren ondoren, gehiegikerien inpaktua zinemagintzan eta ikusentzunezkoetan. Hori da gure lehen txostena, eta hor jasotzen dugu zer nolako inpaktua duen sexu indarkeriak gure sektorean, Espainian. Txosten hori timatik sortu zen eta behar bat zen, kasu batzuk ezagutu genituen dola gutxi, eta izaberrianen punta zela ikusi genuen. Eta horregatik ziman ikerketa sakon bat egitea, pentsatu genuen, ulertzen lagunduko ziguna. Ulertzeko indarkeria horren dimensioa zein zen. Datuak behar genituen horretarako. Bestalde garrantzitsua zen hori egitea. Hala, erakundeei eskatu ahal izango genien eta industriako sare osoari, eta horretarako etorri gara, aldaketa strukturalak eta sistemikoak egitea. Txostena egiten urtebete. Pasatu genuen, Nerea Barjole eta Leire Batargodonek egin dute, gaur gurekin ditugu, eskerrik asko haiei, eta gainera, oinarrian zer du? Gauza garrantzitsu bat da. Metodologia erabat zorrotza dena, erabat zorrotza. Eta horixe behar genuen, kombinatu behar genuen metodologia kuantitatibo bat eta kualitatibo bat, hartara jasoko genituen datuak, kotoiaren proba bezalako zerbait izan zitezela, bai? Beraz, lau eztabaida talde, hainbat eta hainbat elkarrizketa eta bar. Diagnostiko bat atera dugu, oso gogorra da, benetan izugarria, adjektibo asko daude, eta nik esango nuke batez ere beharrezkoa dela. 198 orriko txosten bat da, erdiko QR-ean deskargatu dezakezue, ezin dizuet laburtu 5 minututan. Eta beraz, zertzelada batzuk emango dizkizuet. Laburpen exekutiboa bintzat ikuste zazuen. Benetan oso izugarria doa. Txostenak datu oso beldurgarriak ematen ditu. 60,3 emakumeen artean sektorean, nozitu du, sexu indarkeria, hau da, erdiak baino gehiagok, eta impunitatea oso altua da. 82 kasuen 82 ez da salatzen. Eta emakume horietatik, hau da, sexu indarkeria jasan duten emakumeetatik 84 norbaitik kontatu diote. Hau da, kontatu nahi dugu, baina ez dugu sisteman konfiantzarik. Eta datu kualitatiboak eta ondorioak benetan izugarriak dira. Sexu indarkeriei aurre egiteko emakume guztiek, espazio guztiek eta industria osoak hartu behar du parte. Baita ingurune pribatuetan edo ingurune pribatuetan, intimoetan ere. Impunitate sistema bat dago eta hori eusten da prekarizazio sistemaren bitartez. Hau da, gure industriak horrela funtzionatzen du. Isilarazte eta zigor narratiba bat nagusitzen da. Isiltasuna bihurtzen da gauza asko, adibidez minimizazioa, oda, ez da horremesterako, esaten dizute, eta biktimaren erresponsabilizazio bat ere gertatzen da, behar badazuk bilatu duzu. Edo presioa sortzen da proiektuaren mesedetan. Pentsa, ez dezazula hau salatu, bestela zer egingo dute lankideak. Eta gure sisteman gainera kuestionatu egiten daten gabe biktima. Zeharka edo zuzenean, eta horrela erasotzailea babesten dugu. Sistemak ez du erasotzailea zigortzen, baizik eta gainera haren boterea indartzen du, eta haren zilegitasun soziala indartzen da. Eta horrela, segurua ez den lan ingurune bat sortzen da emakumeentzat. Izan ere, hau lana da. Ez gara ari aisialdiaz. Lan inguruak dira, emakumeek lanean egon ohi dira, emakumeak inguru horretan. Eta kantzelazio kultura ere badugu gaur egun indarrean. Emakumeek galtzen dituzte lanpostuak, emakumeak gutxiesten dituzte, emakumeak kanporatzen dituzte. Sexu indarkeriek eragina dituzte, ondorioak emakumeen osasunean, beren eragin profesionaletan, beren lan harremanetan, epe labur, ertain eta luzean. Eta askotan, erabakitzen dute industria uztea. Emakume gazteak, arrazializatuak, LGTBIQ+ kolektibokoak, zaurgarriak, horiek dira gehien kaltetzen direnak. Eta laburtzeko, sentitzen duzuen aurpegiak ikustea, benetan izugarria dau. Baina sexu indarkeriak
oso integratuta daude zinemagintzaren industrian eta ikusentzunezkoetan. Normalizatuta daude, lan munduko parte dira nolabait. Hau da, sektorekoa izateak esan nahi du hori existitzen dela onartzea eta baldintza gisa hartzea. Eta normalizazio prozesu horrek murriztu egiten du sexu eraso horiek identifikatzeko gaitasuna bera ere. Eta amaituz joango naiz, txostenak salatzen duena zer da? Kultura estruktural bat dugula, isiltasuna eta impunitatea bultzatzen dituena. Zigorren beldurrez bizi gara, erakundek ez gaituzte babesten, ez dago mekanismo eraginkorrik babeserako. Eta horregatik txostenean hainbat gomendio txertatzen ditugu. Erakunde publikoetarako, pribatuetarako, ministerioetarako, autonomia erkidegoetarako eta gure sektorerako noski ere bai, horregatik gaude gaur hemen. Oro har, ez ditu betetzen lan ingurune seguruak eskaintzeko dituen bete beharrak. Eta lanean egon behar den integritate morala zaintzeko bere bete beharrak. Eta orain, eskatzen dugu, profesional guztiei. Txostena irakurri dezatela, ulertzeko emakume askok, milaka eta milaka emakumek zer nolako indarkerian jasaten duten bere profesioan ari direnean. Eta ulertu dezagun zer nolako arazo baten aurrean gauden. Eskerrik asko. Hola, buenos días. Egunero. Nire izena da Blanca Rey. Inkusentzunezkoen elkartean Andaluziarrekoa naiz, eskerrik asko zinemaldiari guri harrera egiteagatik eta kideei ere bai. Eta nire kasuan, eskerrak eman dizkiot Berdintasun Ministerioari. Huraxe izan da, posible egin duena, korten gure eskuliburua ateratz izan dezagula. Guk eskuliberu hori atera dugu prebentzioari buruz, eta gaur egun errealitate bat da gure eskuliburua. Gure kideek lan ugari egin dute beste elkarte batzuetan, lanerako protokoloak egin dituzte, ikerketa ere aipatu dute, ezagutzeko zer nolako sexu indarkeria dagoen gaur egun sektorean, eta beraz guk orain beste pausu bat eman dezakegu, eta esan dezakegu, ari gara aurrerapenak lortzen arretan, eta orain orduan aukera dugu, jardunbide egokien praktika liburu bat edo gida liburu bat sortzeko, prebentzio hori hobea izan dadin. Eta zentzu honetan, metodologia bat aukeratu genuen, ekintza ikerketa aktiboko metodologia. Horrek esan nahi du, hemen parte hartu duten pertsona horiek subjektuek hartu dutela parte gero idazketan, haiek eman dizkigute pistak eta haiek lagunduko digute eskuliburua idazten. Eta hori izan da, gure elkarteko emakumezko kideen kolaborazioari esker. Generoan adituak diren horiek hartu dute parte, psikologoak direnak, biktimak hartatzen dituztenak, kazetariak eta bar eta bar. Gainera, ikerketa ekintza parte hartzailearen metodologia horretan galdetegi bat egin genuen, eta fokalizatutako elkarrizketa irekiak ere bai. Eta orain, galdetegi honekin zer egin genuen? Berretsi egin genuen, ordurako ezagutzen genuena. Eta guk gure aurkezpenean 4 zifra nabarmendu nahi izan ditugu. Benetan izugarriak direlako. Hasteko, galdetutako pertsonen ehuneko 80 bizitu izan dute, edo lehen mailan lekuko izan dira, lan inguruneko sexu indarkeriaren egoeretan. Profesionalei buruz ari gara, Andaluziako sektoreko profesionalei buruz. Eta ehuneko 80 horretatik, galdetu genienean ea salaketarik egon zen, ehuneko 15 baino ez zuen nolabaiteko salaketarik izan. Eta ez gara ari prozesu judizialei buruz, ari gara salaketei buruz. Eta dramatikoena zer da? Galdetutako pertsona guztiek baietz erantzun zuten horietatik kasuen 0,0 kasuetan egon zen eraginen bat, ondorioren bat erasotzailearentzat. Badaude bi hitz etengabe errepikatzen direnak eta da isiltasuna eta impunitatea.
Guretzat, gainera garrantzitsua zen inguruneetako pertzepzio hori. Hau da, industria barruan, ikusentzunezko industria barruan dauden inguruneen pertzepzio hori galdetutako pertsonentzat gaur egun, zorionez, errodatze ingurua, errodatze egoera hori hartzen da seguruenetakotzat, baina segurtasun gutxiko inguruneak dira zehazki. Zinemaldiak, zinema jaialdiak, saritzeak, errodatze bidaiak eta castingak. Zergatik, egoera horietan beti dago zonalde gris bat eta hor adibidez, kastinean, hor harreman bat dago, botere harreman garbi bat, ez dago inolako orekarik, eta hor badugu gaur egun protokolo bat konsentimentuaren gainean, baina lehen etzegoen. Guk aldetegi hau egin genuen momentuan etzegoen protokolorik. Eta gaur egun badugu zorionez protokolo hori arautzeko harreman horiek nolakoak izan behar diren eta casting prozesuak nolako izan behar duen. Tira, galdetegi horrek bazuen helburu bat. Eta zen profesionalak berak izatea guri pistak emango zizkigutena jakiteko zein izan behar ziren gomendatzeko jardunbide egokiak, hasteko. Guk identifikatu genuena praktika on gisa izan zen industriaren barruan lan ingurune seguruak sortzea. Eta hau, gauza multifaktoriala da. Konpromiso garrantzitsuenetako bat da, enpresa antolatzaileak adibidez, zinemaldiak eta produkzioak antolatzen dituzten enpresek hartzea, konbentzimendutik gainera, sexu erasoen aurkako prebentziorako behar diren kostuak. Gaur egun dauden, egiten diren oharrak eta emailak paper hutsa dira. Eta askotan profesionalek ez dute benetako ezagutzari jakiteko zein diren prebentzio eta ekintzarako protokoloak. Eta gainera ez dira fidatzen enpresak benetan hori aplikatuko duenik modu eraginkor batean protokolo hori hartuta. Eta ez duenik biktimen konfidentzialtasuna babestuko. Pentsatzen dute biktima errebiktimizatu egingo duela kontrara. Bigarrenik, protokoloak behar ditugu, hirugarrenik, babesa, konfidentzialtasuna, biktimen akonpainamendua eta oso garrantzitsua, trebakuntza eta sensibilizazioa ekipoetan. Ikusentzunezko, industrian, persona guztiak konbentzitu dago behar dugu. Jazarpena eta sexu, indarkeria errealak dira, existitzen dira, enpresek, benetan, erakundeek, bermatu egin behar dute, protokoloak eta berdintasun planak eta prebentzio neurriak benetakoak izango direla eta benetan ezarriko direla. Asko falta zaigu egiteko, baina emakumeen elkarrekin lan egingo dugu bideo honetan aurrera egiten jarraitzeko. Eskerrik asko. Hola, muchísimas gracias. Eskerrik asko, a todas. denoi. Bueno, a continuación, Jarraituko dugu. compartiremos fragmentos de testimonios sobre violencia Partekatuko sexual ditugu vividos por lekukotzen compañeras del sector zatiak, del cine gure audiovisual. zinemagintza Ellas eta han ikusentzunezko y nos han cedido generosamente sus industriako historias para que puedan ser escuchadas. kideek emandako Relatos lekukotzak contienen dira. descripciones Errelatu explícitas horretan que podrían herir la deskripzio sensibilidad oso de las esplizituak personas. daude. Por ello queremos advertir Eta a horregatik, todos los que abisatzen proceder. zaituztegu, Por hasi favor, aurretik, las irakurketarekin. compañeras que van a leer, Beraz, irakurriko muchísimas gracias duten por venir. kidei Necesito guztiei, que se eskerrik pongan asko una fila etortzeagatik, aquí a jarri la zaitezte derecha. hilera batean hemen Y a eskuineko continuación alde honetan, proyectaremos eta un jarraian, fragmento de un vídeo. zati bat, bideo zati bat proiektatuko dugu lehenbizi. ¿Puedes avisar que dentro vídeo, por favor? ¿Dentro vídeo? Sí. Pónganse de lado. Una chica joven, parte del equipo, salió de Neska fiesta con sus gazte bat, compañeros y se jai batera joan zen, se despertó con un compañero encima de ella, eta kide bat gainean zuela esnatu zen. un amigo. Penetratzen ari zen. Beretzat lagun bat zen, eta orduan isildu zen, No sé qué, y eta pasó otra vez. beste behin Exactamente igual, gertatu unos zen, días más gauza tarde. bera, egun batzu beranduago. Entonces ella, Orduan ya sé berak, que se lo dijo a las personas de esan producción, zien a la produkzioko directora de kidei eta produkzioko zuzendariari. Es que no solo nosotras lo teníamos Handiena da, ez genuela gu entonces bakarrik tampoco normalizatua, ingurune guztiak ere ez
reakzionatzen, eta urte batzuk geroago kontatu nion ere bikoteari jazarpen egoera bat, esan zidan, ez zure burua horrela erakutsi, batzuetan jatorregia zara, ez ziguten sinesten errudunetzat jotzen gintuzten, ez zituzten zalantzan jartzen violentzia hori erabiltzen zutenei. Nik gogoan dut, nire buruarekin borroka bat duela etengabe. Batetik, esaten zidan nire buruak, ez da horren besterako, lagun bat da, ez du nahi egin, ez zuen bere buruan, ez zegoen ongi, eta beste batzutan, esaten nuen, lotan nengoen, ez zidan utzi aukerarik ezetzik esatzeko. Eta bai, bestaldetik, esaten banuen, behar bada, ez zenuen berriz lanik egingo. Oso gogorra da, une horretan zure buruak eragiten dizu gauzei buelta ematea. Eta gaina sinesten duzu, zu zarela erruduna. Shock batean nengoen. Batean, utxune bat nuen, ez bakarrik bortxaketa bat gatik. Baizik eta ez nuelako jaten emango zidan eskurik. Eta orduan, dena gainera etorri zitzaidan, ez nuelako beste aukerarik. Lehen egunetan gogoan dut garrantziak entzen niola honi, ez da ezer gertatzen, baina ni shock batean nengoen. 40 urte izan da ere, beti duzu neska, beti izara neskatila, maitea, eta horri aurre egin behar diozu. Ez da zure lana, ez da errodatze plan bat entregatu beharra. Produktorea, etortzen zaizu, esaten dizu, bilera bat egingo dugu maitea, eta ez maitea, ez. Orduan, hor hasten da dena. Hor, badakizu arazo bat duzula. Eta ez da lan arazo bat. Lehena pasatzen duzten baduzu, gero maila hori gorantze, joaten da. Kafeteria batera eraman dindu, eta esan zidan, bai, begirago, oso erresa da. Zu ongi portatuko zara, eta orduan nik zure lana produzituko dut, eta ez duzu arazorik izango. Baina segunetan nola portatzen zaren. Beldurra izan nuen, beldurra, ez nuelako lanik izango, eta ni gainera nire etxean dirua behartzen, eta gainera maite nuen lana zen. Eta esperientzia hura gehiagizkoa izan zen, oso argia, oso konzisua, oso zehatza, ez nekien zer egin nola reakzionatu. Bular gehiago eskatzen didate, bi sujetadore eramaten ditut, dena oso estu. Eskatzen didate honekin eta bestearekin tonteatzeko modu sensualeagoan gauzak eskatzeko. Orduan gauzak ateratzen dira bere lekutik, jantzietan, kontatu fisikoa dago. Onaino jetxi behar duzu, eskotea, eta jetxi egiten dizu. Laztanak egiten dizkizut, konturatzen etzarenean gero, hanka ikutzen dizut, kontaktu fisikoa dago. Gelditzen dudan bakoitzean nire kontra egiten du, pertsonaiak entzen dizkit, mundu guztiaren aurrean, bileretan, ni arazo bat naizela esaten du, feminista bat naizela. Eta orduan nire kontrako ambiente bat sortzen da. Indarkeria psikologiko ugari dago. Adibidez, niri ez hitz egitea, bostegunetan, eta gero bere trajearen bila ni bialtzea tintoreriara, ni bere zerbitzari banintz bezala. Baina gero, nik aurrekontuak atera behar nituen filmeetarako, da. Nik egiten dituen produktore delegatuaren lan guztiak, baina ez nuen izan inoiz kreditu eta soldata nahikoa ezertarako. Eta nik esaten nuen, ez naiz joango, nik nahi nuen frogatzea gainintzela. Eta nik bapatean esan nuen, ezin du gehiago, nire ondoren sartu zen pertsona, ni baino askoz txikiagoa zen mutil bat, esperientzia gutxikoa, berehala izan zen produktore delegatu. Nire hirukoitza irabazten zuen, eta 2 urte izan ziren. Tratu txar psikologiko oso gogorra jaso nuen. Berak esaten zuen, beste zuzendari batekin ari zen, bai, gaurko neskek, azara oso fina dute, dena da, abusua bera egintzen. Nik babestu ninduen amak, oso produktore zaintzaileak tokatu zitzaizkiden, baina oso gauza beldurgarriak ikusi nituen. Adin txikikoekin gertatuak. Sexua eskatzen zuten lana egiteko, adibidez. Eta amei ere bai, hori oso jebia zen. Eta amek egiten zuten alabengatik. Izugarrizko erokeria, esan nuen. Alabek egin ez ezaten, beraiek egiten zuten. Gogoan dut, zuzendarien
bilera batean nintzela, berandu iritsi nintzen, elkarrizketa bat egin behar nuelako dokumental baterako. Eta iritsi nintzenean barkamena eskatu nuen, eta zuzendarietako batek esan zidan. Eskerrak hemen zaudela. Zenik, hemen ez badidazuak ila txupatzen, bilera hasi aurretik ez naiz inoiz. 6 urte, emakume heldu bat, holako zerbait entzun behar duena. Pagarte como si fuera una becaria y además... Bekadun bat bazina bezala ordaintzea eta gainera beti esaten zizuten nora joango zara ni gabe, kaletik atera izan banindute bezala, analfabeta bat banintz bezala, nora joango zara, nik atera zaitut eta kaletik. Duzun dena niri zor didazu eta nire inguruko emakume guztiekin ikusi dut, emakumeekin oro har. Jo m'he tornat una dona molt dura. Jo tenia molta vocació perquè m'encantava la feina i jo sabia que volia ser la primera i gestionar un set i tot el que comporta. Però com a persona en la indústria he estat molt dura, amb un cor molt dur, i això et fa mal a la vida. Això et repercuteix en moltes coses. Katalanez ari denez ezin dugu interpretazio eskaini euskarara. Alarmes tota l'estona, com que et faran mal. Això t'afecta molt a la vida. Ezin dut ahaztu, aktore profesional gisa grabatu nuen lehen esena. Entsegutan, nire pertsonaiak erosi berri zuen tangaren alde bat hartz batekin erakusten nuen. Baina zuzendariak grabaketan nigana etorri eta set guztiaren aurrean nuen tanga goruntz igo zuen eta galtzak beherantz esanez, horrela. Horitzapen ona izan behar nuen. Gaur egun, berak lan asko egiten du, nik ez horren beste. En una película conocida, yo estaba... Film ezagun batean ni lokalizatzaile gisa nengoen eta arte zuzendari gisa. Eta errodatze horretan egon zen sexu indarkeria oso izugarria izan zen, zuzeneko bortxaketak egon ziren sekuentzia bat putiklub batean filmatu zen. Lokalizatzera joan behar izan nuen eta ezin zen hor filmatu nahiko pertsona desatsegina aukeratu zuten eta aktoreak zuzenean sexu harremanak izan behar izan zituen berarekin. Kamera talde osoa begira zegoela. Ez zegoen separaziorik, ez insinuaziorik. Han zuzenean penetrazioa egon zen. Zuzenean eta zuzendari gisa hor jarraitu du pertsona honek. Desde el inicio, incluso... Hasieratik, pertsonaien eraikuntzatik, nik erresistentzia nabari nuen, indarkeria nabari nuen, ikustean historioa nola eztabaidatzen zen. Gogoan dut, produktoreak esan zuela, emakumeei gustatzen zaie jotzea, eta nik nahi duzunean frogatuko dizut. Eta ona ekarriko dizut emakume bat, eta esango dizut gustatzen zaiela jotzea. Es un personaje público. Pertsonaia publiko bat da. Epaiketa publikoa izango da, zure izena filtratuko da. Zergatik pasatu behar dut hemendik, zergatik gastatu behar ditut 20.000 euro epaiketa batean, zergatik nire izena publikoa izan behar da. Industria horretan zaila da, izen bat izateak zaila da. Eta aktore horregatik hori esatea zaila zen, oso determinantea zen nire etorkizun profesionalerako, ez nuen pribatutasunik edukiko gehiago. Ansietate atakeak izaten hasi nintzen etengabe, batez ere konturatu nintzelako, kontratatu ninduten pelikula berri horretan ere bera bazegoela. Ez duzu salatu, beraz ez duzu zer egingo, eta are gutxiago horren aktore ezagunarekin zu izango zara, erruduna zu, botako zaituzte eta zu galduko duzu. Esango dizute, babestuko zaitugu, baina ez da egia. Arazoa zu zara. El acoso sexual... Sexu jazarpena ere nozitu izan dut. Zuzendaritza laguntzaile nintzela, telebistarako 80 eta 90 hamarkadan ere oraindik emakumeak sexu objektu ginen. Lan egiten bazenuen objektu zinen zure aurrean esaten zizuten. Tira, faltako zaite eguntxo bat honi larrua jotzeko. Eta hitzez etengabeko indarkeria zegoen
70ko markada bukaeran, egunero erreferentzia bat egiten zizuten, ze errazinen, bularretara begira, irrati telebista publikoa matxismoz gora gainezka zegoen. Eta adibidez, buruek bereziki bilerak egiten zituzten eta emakume buruz hitz egiten zuten. Baina gero, ezkerreko progrek esaten zuten, haiekin oheratzen ez bazinen, zu zinen arazoa. Ea noiz jotzen dugun larrua, autobusean, zatoz etxera, igogailuan etenga esaten zizuten. Zinemaldi honetan, Donostiako zinemaldian, ezagutu nuen nire erasotzailea. Biak akreditatuak geunden. Salatu dut. Epaiketaren zain nago orain. Baina bere eskualdeko profesional batekin harremana dudan guztietan, laguna izango ote duen beldur naiz. Urtero, zalantzan nago, zinemaldira etorri ala ez, aurkituko dudan beldurrez. Me decía, Esaten zidan, gaixotasun mentala duzu ezin da sendatu. Nik sinetsi nuen ez nuela soluziorik. Eta orduan, egoera muturreko batera iritsi nintzen, ere bat isolatua nengoen, oso gaizki nengoen eta autolesiora jo nuen. Violentzia ugariren ondoren, sexu erasoen ondoren, bera lo gelditu zen, lasai asko manipulatu egin ninduen, nire antsietatetik babesteko egin zidala esan zidan. Nik dena sinestu nuen ere buruari botanion errua, ia nire buruaz beste egin nuen gau horretan, balkoitik ia atera nintzen guztiz izan nuen, honek ez du soluziorik nire balkoian ez zegoen esirik eta askotan esaten nuen. Jauzi egingo dut eta bukatuko da dena. Tenía 13 años. 13 urte nituen. Txikia nintzen, nire ametsa egi bihurtuko nuen, nire lehen filma zen. Castingean ezagutu nuen, niri replika ematen zidan, nazka ematen zidan, baina ez nekien hori zer zen zergatik gertatzen zitzaidan. Eta jantzien proba batzuetan, zain egon behar nuen, etzegoen kotxerik, etzegoen inor, nire eramateko, berak bere buru eskaini zuen, eta hortik ama nuen hoteleraino ez dakizen bat zegoen, baina ni 45 minutu egon nintzen kotxe horretan. Bera hitz egiten hasi zitzaidan, lasaitzeko, eta nire hankan jarri zuen pixkanaka eskua, hitz egiten jarraitzen zuen, hankak entzen nuen, bera jarraitzen zuen, eta azkenean genitalak ukitzen saiatzen zen, eta orduan negarrez hasi nintzen, eta kotxetik jauzi egiteko mehatxu egin nuen, eta mehatxu egin nuen, baina etzen gelditzen, atea ireki nuen, eta orduan gelditu egin zen. Espaloi batean bukatu nuen, oinez, hotelera, 5 minutu, ez dakit, bideo horretan, zein unetan ahaztu nuen betiko istorio hau. 10 urte geroago, aurkitu nuen plaza batean, plaza ezagun batean, bizi ginen hirian, agur egin zidan, zuzendari nahiko ospetsua zen ordurako, eta agur honen ondoren, goitik behera erori nintzen. Ia konorte galdu nuen nori kontatuko nion. Nork sinetsiko dit. Hau hemen barruan gelditzen da. Min hau betiko hemen gelditzen da. Itzen bidezko bortxakeria, hau da, zaien buruek bortizki egiten diete berba besteei. Zuzendari bortitzak, zuzendari laguntzaile bortitzak. Egun industrian maitasunaren ordez bortizkeria da nagusi. Lanbidea maite dut, oso gustokoa dut, baina industria kaka bat da, izugarri kostatzen zait, errespetua nagusi den ekiporik aurkitzea, oso zaila da. Apareció un día en mi casa. Egun batean agertu zen etxean, ezer esan gabe, bortxatu egin ninduen, lurrera botan ninduen eta ez zidan uzten arnasa hartzen. Izugarria. Esan nion alde egin zezala etxetik eta ezkin batean jarri nintzen, esan nion alde egin zezala handik ez inoiz gehiago niri hitz egiteko eta barrezka joan zen eta nik ez nuen ulertzen zer gertatu zitzaidan.
lerdo bat ematen dut, baina oso prozesu arraroak dira, ez zaitu, ez ezagun batek bortxatzen, pertsona ezagun batek egiten dizu zure aurraren aita denak, eta gainera, monstro bat balitzeten gabe, mundu guztiarekin, orduan erraza izango litzateke, baina nirekin bakarrik da monstroa, edo nik mintzat hori pentsatzen nuen, eta orduan izugarrizko humiliazioa da, eta lotxagarria da, asko lotxatzen zara, zikina sentitzen zara, gaizki eta izugarri sentitzen zara, pentsatzen duzu, zer egin dut, nik ireki diodatea. A él no se le ocurre otra cosa que grabarme. Bururatu zitzaion, ni grabatzea, sexu harremanak genituen bitartean, jakinda nik arazoak nituela irudiekin, eskopofobia bat dut orain, beldurra diot kamerari, beti estaltzen naiz, eta orduan terapian, zatirik zaurgarrienean, behartu ninduen grabatzera. Genitala grabatu zizkidan ez banuen egiten, oso itxian nintzela esaten nuen, mundu guztiarekin egin duzu, nirekin izan ezik badakizu, ez dakizu nola miazkatzen den zakil bat, ez duzu ideiarik ere nik koakzioagatik esan nuen, men egin nuen, esan nion, ez nazazu berriz grabatu, baina proposamenak eskalatu hasi ziren adibidez, kameraren aurrean kakagitera behartzen ninduen eta nik beti bueltatzen nintzen, oso zaurgarria nintzen. Todo el mundo sabe. Mundu guztiak daki, mundu guztiak aipatzen dut galdetzen diozu edo zein eta esaten duzu ados. Bai, baina zergatik ez da ezer egiten. Isiltasuna, mundu guztiak daki gizon honek hau egiten duela, zergatik jarraitzen du hemen? Estuve en estado catatónico. Katatoniko egon nintzen, etengabe oinez zibiltzen nintzen egunean 6 orduz modu konpulsibo batean, ez nuen jaten, ez nuen lorik egiten. Berarekin egon nintzen hilabeteetan, gauean izerdi egiten nuen. Inoiz ez zitzaidan gertatu. Uste dut, benetan izugarrizko estresa nuela etengabek, eta nire buruaz beste egitera pentsatu nuen, bideak ere aurkitu nituen horretarako, beldurra, lotxa eta errua nituen nahastuta. 0-16 deitu nuen, desesperatua, laguntza bila, benetan ez nekien zer gertatzen zitzaidan, eta noski. Nire buruan, beti entzuten nuen ez da horrenbesterako, zu zara, esageratzen ari zara, zoratuta zaude, eta azaldu nienean zer gertatu zen esan zidaten. Zuk nahita ihes egin duzu etxe horretara. Siendo honesta conmigo misma, psicológicamente agora non estou preparada para ir a un xuizo. Beste hizkuntza batean ari da, ez da ari gaztelaniaz eta horregatik ezin dugu hau interpretatu euskarara. Claro, pero socialmente non o temos tan claro. De feito, é unha das armas que se está a utilizar. Úsase moito o argumento de que se non hai denuncia é que non se di a verdade, porque se fora verdade irían denunciar. Lo que más me jode y me da pena Pena ematen didana, da ni beti izan naizela pertsona konfiatu bat. Eta hori suntxitu egin didate. Orain ez naiz besteekin fidatzen, beldurra diet gizonei, panikoa dut. Bai, beldurra dut. Zein puntutaraino dut beldurra min egitean eri, pertsona horrek ni suntxitu ninduen. Eta neure radarrean ere ez dut konfiantzarik. Eta gero sintoma fisikoak daude, baditut. Gorputzak dardar egiten dit, hipervigilantzia dut. Angustia, estresa, palpitazioak, dardarak. Estres momentu guztietan konektatzen dut traumarekin. Lanak galtzeko beldurra dut, seinalatua izateko beldurra. Salatu zuen ura bihurtzeko beldurra. Jendea enteratzeko beldurra nuen, baina bestalde kontatzeko beharra ere banuen. Ez bakarri lagunei, baizik eta hau gauza jakina izan zein behar nuen. Eszena bat grabatu behar genuen, txortan hariko bagina bezala. Gero imagina hauek ikuskizun batean proiektatuko ziren.
nere aurpegiaren lehen plano bat. Ni aktorearen gainean, trostan. Zuzendaria parez pare neukan, kamara eskuan. Gerritik gora bilustu arazi ninduen. Bistan denez, titiak ikusi nahi zizkidan. Eta lortu zuen. 22 urte besterik ez nituen. Tardé meses en atreverme a denunciar. Hilabetea behar izan dituen salaketa jartzeko. Abokatuarekin hitz egin nuenean esan zidan ez egiteko. Zaila da hori frogatzea eta arazotan sartuko zara, nire laguna ez izu konpensatuko. Hilabetea pasatu dituen. Eta honekin bizitzea oso zaila egin zitzaidan ezin nuen gehiago horrela bizi. Izugarrizko pisua du salatzeak, baita ez salatzeak ere. Eta orduan salatzea erabaki nuen hau publiko egitea, nire izena, nire aurpegia ezagutu dezatela eta nork egin zidan. Baina beti izango da gizon bat. Eta zurea izango da aurpegia eta gizonarena inizialak bakarrik. Ondorioak zuk jasango dituzu eta lana nor galduko du? Emakumezko aktoreak galduko du. Gaztelaniaz hitz egiten ari ez denez, ezin dugu hau euskarara itzuli. Cando che toca identificalo en ti mesma e levas tantos anos dando por feito que iso non é abuso, normalicei tantos comportamentos que creo que me segue custando identificalo a día de hoxe. E ao mellor digo, non sufrín violencia sexual no ámbito laboral. E se vos escoito, resóanme as cousas e digo, ostras, e iso tamén me pasou a min. Hasta que no acabemos con la ley del silencio. Isiltasunaren legearekin bukatzen ez dugun bitartean, eta beldurra bukatzen ez den bitartean, zure kideekin fiatzen ez bazara, hori da benetan arazoa. Eskoletatik hasiko nintzateke, produktoreek eta arduradunek implikazioa erakutsi dezatela. Erasoak jaso dituzten kideek ez dute komunikatu ez zirelako seguru sentitzen espazio horretan. Egoera izugarri bat sufritu nuen errodatze batean, eta erabaki nuen amaierar arte ez salatzea. Produktore ejekutiboaren gana joan nintzen eta sanion, denunziatu egingo dut orain, zertarako proiektua egina dago, sanion. Salatzen duen urrengo pertsona lehenengoa izan ez dadin. Bai, jazarpena izan zen. Eta noizbait berriz gertatzen bazaio, edo norbaiti gertatzen zaiola ikusten baldin badut, sistema bat izan dezagula nahiko nuke. Horrek indarra emango digula, eta nik beldurtzen ninduen jazarpenaren ziurtasun horrek bintzat ez irautea. Bueno, después de escuchar... Tira lekukotzak entzun ondoren, gustatuko litzaiguke oso labur 3 ideia jasotzea txostenean frogatu ditugu. Lehena, kantzelazioaren kultura dugu gaur, ez da existitzen gizonentzat, eta emakumeen bizitzan bakarrik dago, eta beren ibilbide profesionaletan sexu indarkeriaz ari garenean ezin dugu bereizi autorea eta bere obra. Politizatu egin behar dugu ikuspegi feminista batetik, ezin dugu deportea eta genozidioa bereizi, gauza bera da. Gainera, identifikatu behar ditugu sexu indarkeria zer den, jakitea zer gertatu zaigun, eta gainera honi esker, errelatu kolektibo bat eraiki behar dugu, memoria bat, geure burua konpondu ahal izan dezagun. Memoria kolektiboa eraikitzen ari garenean, ari gara geure burua sendatzen, eta zentzu horretan oso garrantzitsua iruditzen zaigu, ere zinemari buruz hitz egitea. Errepresentazioarekin lotura duelako eta representazio horiek matxistak direlako sakonean, patriarkalak eta misoginoak direlako. Zinemagintzaren boterea, representazioaren boterea gure eskuetan dago. Hor, zentratu behar dugu alor simbolikoan. Hemen, emakume asko gaude representatuak, industriako hainbat alorretakoak, eta parte hartu behar dugu narratibetan berriz esleitu gure errelatoak, eraiki gure errelatoak ikuspegi feminista batetik. Eta baimenik eskatu gabe hartu behar dugu hau. Ez dago ezer, lortu ezin dezakeguna modu kolektiboan egiten baldin badugu. Hau da, eragin politiko benetan eraildatzaile bakarra.
Gogorarazi nahiko genuke gure Audre Lorde irakaslearen hitzak duela 50 urte baino gehiago, esan zigun isiltasunak ez gintuela babestuko horregatik, orain eta beti, gora borroka feminista. Quería pedir a las compañeras representantes. Eta orain, elkarteetako ordezkariei eskatu nahiko nieke nirekin etorriko zareten manifestu irakurtzera. Eskerrik asko. Gracias, compañeras. Eskerrik asko, kideak. Hay un muro de Arresi bat dago gure industrian, isiltasunez eta konplizitatez eraikia. Ozen eta argi esan nahi dugu, gure sektorean emakumeen aurkako indarkeriak eta genero disidentziak ezin direla isilarazi, ez eta baztertu ere. Eta horregatik, gaur hemen gaude Espainiako lurralde osoko ikusentzunezkoen 7 elkarte bildu gara. Elkarte feministak, AMMA, Andaluziatik, AMMA, Murtziatik, Dona y Cinema Valentziatik, Donalds Visuals Kataluniatik, hemen Euskal Herritik, eta estatukoak CIMA eta MIA. Eta guztion artean, sareak ehundu ditugu eta denbora luzeegian finkatu den isiltasun hori apurtzen laguntzen ari gara. Badakigu hau, izebergaren punta baino ez dela datuak, izugarriak dira, oso argiak dira Espainiako ikusentzunezkoen industrian lan egiten dugun emakumeen erdiak, baino gehiagok sexu indarkeria motaren jasan dugu. Eta 82 isilik dago. Isiltasun konplizeak sistema betikotzen du. Gure industria proiektu jarraitutasuna lesten du, gure segurtasun eta gure minaren gainetik. Eta hitz egiten dugunean, sinesgarritasunik ez dugu. Salaketa kanalekiko mesfidantza dugu. Mekanismo eraginkorrek ez dugu. Laneko presioa eta errepresalien beldurra dira nagusi. Indarkeria horiek izugarrizko eragina dute gure lanean eta gure bizitzan. Indarkeria horiek zabalkuntza ardatzuari zeharkatzen ditugu noi eragiten diete bereziki, hau da emakumetan nortasun disidente arrazalezeatuei, langile klasekoei, dibertsitate funtzionala duten horiei, helduei edo gazteagoei, presio gehigarriak eusten dituztelako, eta presio horiek aurreagotu egiten dute, haien kalteberatasuna eta are gehiago saltzen dute, isiltasuna ustea. Ez dira, kasu isolatuak sexu indarkeriak onartzen eta erreproduzitzen dituen sistema politiko, ekonomiko, kultural eta sozial baten adierazpena dira. Giza eskubideen aurraketa bat dira, hamarkada askotan ikusezi normalizatu eta gutxiegia egon den urraketa handi bat. Horregatik, indarkeria horien aurkako borrokak, konpromiso politiko eta sozial irmo eta iraunkorra eskatzen du. Elkarte bakoitza, bere lurraldean neurriak hartzen ari da, baina denok partekatzen dugu behar eta helburu bera. Egiturazko aldaketa eraginkorrak eskatzen ditugu, berdintasunezko eta indarkeriarik gabeko lanbide bizikidetza bat lortzeko. Eta horregatik, hauxe eskatzen dugu. Batetik, sektoreko antolatzaile, sektoreko erakundei, salak eta mekanismoekin, berdintasun protokoloak eta planak ezartzea, sexu jartzarpenari eta indarkeriei buruzko prestakuntzak ziurtatzea, talde guztientzat, indarkeria matxistaren aurkako kode etikoak eta konpromiso publikoak onartzea, lantaldeen aniztasuna sustatzea, emakume, botere eta bazterketa dinamikak genero distantziak indartzen dituzten ingurune maskulineak saiestuz, errodajetan eta foroetan puntu moreak ezartzea, intimitatearen koordinazioaren figura eta referentziazko pertsonaren figura implementatzea filmaketetan, eta parte hartzaileen kalteberatasun potentzialeko beste prozesu batzuk ere bai, beste prozesu batzuetan ere bai, gure ahotsak isilarazi nahi dituzten hormek ez dute gehiago eusten. Leiho, ate eta plaza bihurtu ditugu guzti honetatik, etxe komun bat egin nahi dugu.
konfiantza eta ulermen sare bat egin dugu. Gaur, hemen gaude denok, indarkeria horiek industria osoaren erantzukizuna direlako, eta horregatik sektorean inplikatutako pertsona guztiei eskatzen diegu indarkeriari gabeko industria batean lan egiten dugula esan ahal izan dezagun. Eskerrik asko.